Bueno, beti bezala momentu baten azkar-azkar kokatu ingo dugu gaurko ibilbidea, bale? Hemen ikusten duzuen ibilbide hau, hemendik zirkularra egin deula, izen da alde batetik igogea, hemendik igogea, honea, puntu hau altuna izen da, eta gero alde hontatik jetxigea, bale? Hemendik, eta hemendik, eta juntatu gea, igogean pista berdina, bale? Nun dago? Hau da, Urkillako gainea ataunen. Urkillako gaine da hau, bale? Orduan, hau nun dau, hemen ataun aieko auzoa dau, bale? Eta kokatze aldea, hemen ataun San Gregorio auzoa balin badau, hemen San Martingo auzoa, hemen San Martindik Arrondotik gora igotzen den bide hau jarraituta, Urkillako gainea igotzen zate, bai? Urkillako gainea. Edo bestalde, balin mazatozeten Nafarroatik, hemen dau, Arbizu, Etxarri, Lakuntza, hemen Altsasu dau, bale? Orduan, hemen bide hontan Lizarrustia igotzen zate, Lizarrusti gesten dezue beraino, eta hemen dau bidea Kaxeta edo deitzen dena. Ja, justu portu bukatzen denen eskubita hartu behar dezue, bidea igo goruntz, aia auzoa dau, aia, eta hemen igora jarritzen dezue, eta Urkillako, Urkillako gaine edo baino, lepoa, Urkillako lepoa da. Zerti da Urkilla? Baserri honek ematen dizena, bale? Urkillaga baserri honen izena da. Vale? Eta hemen ikusten dezuenez, hemen igogea, gora, hemen dio bueltan jungea, bueltan, eta puntu igaltu nahi zen da, Agahotzko puntue, bai? Eta hor, gainez gain bueltatu gea, Leizadiko puntu arte, vale? Hemen gainez gain seitu dugu besta tramo bat, baina momentu honetan hemen indeuna izan da, Kobazulota, bale? Leizadi bat eta leizadi bi kobak, dare, bale? Bata beste nondon, 10 metron barrun dare bik, bale? Eta gero indeu, jarraitu dugu bera, eta igogean bide berdinen enpalmau dugu, eta jetxigea bera, bai? Eta jetxigea, hasierako Urkillako gainea. Eta benetan, horako lorategi ikusgarri da, izan guatxe da, eta berez, egindako loreak, aziak, ez danak batea ernetzen dien izakoak. Bezik eta, denboran zehaz, momentu desberdinetan, ernetzeko aziak. Horrela, garain desberdinetan ere, eutxial izateko, bere eskaintza izan da, eskaintza ekologikoa. Eta abarri. Eta datorren udaberrian, aurten beraitu zen argi, sortu diren lore horiek, bere kasai erratuko dute, bermeko dira eta belarroek jarratuko duten bezen politezaketako izango da ziklo natural baten hasiera hau. Hori da, erabaki gaben nola manejatu emetik aurrera. Landareak utzibako ditugu, bizi zikloa amaitzen, aziak eman ditzaten, eta gero, bertan uzten baldin badugu, belar guztia, behar ditu ere, lurraren materia organiko, geruza, gainiko eta aberatsa izango da, eta orduan, luzoro aberatsa denen, hor landare batzuk nagusiko ditu. Eta orduan zerlezakena da aniztasuna murriztea. Bueno, egun non ba, beste egun baten nekin hemen bideo jarraitzen dituzuen guztiri. Gaurko hontan ataunen gare. Ataunen etorri gea Urkillagako gainea.
Urkillaga nundaun ezagutzen ez dezuenak, esan hortxe Aiako auzoa daula, Lizarrustipen zaretenen kaxetan gora hartzen ez du errepidea, eta lehenengo Aiako auzoa etortzen zate, eta gero bidei jarraituz. Hemen Urkillako gaine edo esaten zaion leku honta etortzen ga. Edo bestaldetik balimazatozete, San Martinen Arrondo auzotik, goraka datorren errepide hartu, Ergoina eta San Gregorio hartu partez, Urkillaga markatzen duen bide hontatik hartu, eta honea gaine hontat atatzen zate, Urkillako gaine edo esaten dana. Esan ez dakizuen antzako, Urkilla esaten zaio, hango etxearek Urkillaga dolako izena. Urkilla da, ez da mendia edo, da, baserren izena, jartzen izue, karteletan, jarreta dago, Urkillaga basarria, bale? Nekin egon zatenak hemen, bideo jarraitzen, bideo bat egin da daukegu hortik, erroi eta muño gaine, eta hortik ergonetik nola egigo ginen, da bideo hortatik etorri ginen, eta gero hemen GR bate jarraitzen du. Eta jetxidik ez du San Martina edo San Gregorioa edo, hor daukezue, bai? Gusten duzu, San Martina 4,7 eta San Gregorioa 3 kilometro daun bidea, bale? Baina, bueno, gaur egin behar dena da, Agautza etorriko ga. Eta Agautza nundi jongo gan? Ba, Agautza jongo ga, hemen ikusten duzuen bideo hontatik. Bueno, abitu ingo ga hemendik. Hau da, jakintzazuela, Lareoko urtegia dijon pista, bale? Hemendik, honi buelta ematen jarraitzen du, eta hortik urtegia jongo zate. Baina hemen, hortxe bertan, bado bidezkia bat, eta oinez junde iteke horrela, horgo gainea, Agautza. Vale? Orduan, zeharrik zehar jungo geha, euskie paren, hau indi. Eta ikusten dut. Bueno, esan, hortik, oinez zeharrik zehar jungo geha da, buelta emango diogu, Agautza atakoa, eta gero gainez gaineko txontxorrak ezagutuz, bueltatuko geha eta behize honea jetxiko geha. Vale? Eta, ba hoxe, esan hemen ingurunen, hori Lizarrustiko gainek, Lizarrustiko txontxorra diela hori denak. Bale, guain ez dakit, asmatuko nuken kokatzen erreferentzia gabe. Ba, igual gu Irumugeta izango da, Txaigorre igual, Irumugeta, horik izango di hortik. Hemen ate justu amunda dao, eta hor dare San Martin gomendik. Ez dakit asmatuko nuken. Hemen esan, honet orten mazere, atango domon QR kodigo eta badauzkezuela. Argazkitxo bat atako diot, eta ber bideon usten deten txertauta, irudie, nahi dizunak ikusteko. Eta bai, hemen daun GR-a da, GR hogeie. Vale? GR hogei, ez dakit Aralarri bira uste dela okarrezpana. Aralarri bira da, GR hogeie, eta hemen dik pasatzen. Vale, ba besteipe bira, hemen dik egingo duna da, bideontatisek, aurrea jarrai, hortxe bidegurutze hartzen duen arte, bale? Venga ba. Bueno, ba, hemen txegatoz, kotxea hortxe utzi dau, pista hontan txe, hemen dik, kotxeekin Lareoaino jundek ezu, bale? Hemen txe, zaitun dugu lehenengo bidegurutza, bale? Pista bidezkia hartuko dugu, eta hemen dik gora jarraituko dugu. Atzo erantxe inda dago, eta ez dakit nola egongo da, desinte lokatz, datorrela emate batzotik hemen. Esan nota bezala, txakurra lotuta ematea eskatzen dola, bale? Hemen ganadu esoltu egotea, eta, bueno, txakurrak eta oitu beraren hauek, ez ezarretien esaten du askok, baina, ba, gero ikusten du, ardik, behorren bat, atzetik korrika, uxau, aberi gertatzeko gertaulitik, orduan, ba, arriskiotea, bale? Orduan, mesedez, lotuta ibili olako lekutan, errespeta, bai? Hemen, zuei, eakuste aldea, xiat esplikatzeko. Lehena esan dizuet, hor bideo bat badauketin da ergonetik abitzen naizela. Eta Ibondo txulotik, Praixkonetik,
hortik gora etortzen naizela, muño hortxe jo genduen txontxorre, bale? Hor paren daunen muño da. Igotzeko eta pixkat zikine dago, baina, bueno, hor zeharka igo barzeate, sasitarten pasauta, eta, bueno, gero gaina. Eta antxe atzen, ez da asko antzemango, baina, erroi, txontxor txiki dago. Erroi. Kriston bizta dare hor gainetik egizan, Zati justu gaten da, Lizar guzti eta alarren buelta guztin, bale? Intxuspu, Berno, oain kokatu nahiz pixkat. Hau intxuspuko gaine, bale? Hoi Berno gogaltza da horti bera dator. Bai? Horti seitena, bide hemen, kurioso da honen bat. Vale, orduan, nik egin bidea ergonetik gora, hone etorren nintzen, bide hontan, eta gero, hor urkilago basarretik, jarre bate jarraitzen, horti bera, bale? Baina, bueno, gu gaurko bidea iteko, Lareoko piste utziko deu, horti datorrena, eta hemen gora torrikoa, bale? Baina, pasautakon, hau justu orantxe irikide, bueno, mendiko talde bat pasau da hemen, eta nik itxiko da eta zenak, ezela? Jesus, nola da? Itxita darenak, itxita aurkitzu zuenak, itxita utzi mesedez, bale? Bale, orduan, mira. Ba, bideo entantxe gora jungoa. Horrea ez. Hemen dik, bale? Venga ba. Hala, bazen gara. Hauxe da biletuko dezuen bidea. Lehenengo metro entantxe, bale? Zan, nahiko pendiente daula, baina atzo egin da dau, eta errizitako xamar dau. Zanino lez, botan partez, zapatiak nire ematen espabilatuko naiz. Hemen ba, boixe, lasai hartu, neti izaten duen. Lasai hartu eta xo, bale? Ikusten ez ez bidean. Eta, boixe, goraka. Venga! Hemen ikusten duzu, hasieran desente aldapa dau, baina gero, bueno, berdintzen dala ikusten duzu, bale? Esan dezan, beran dijon pistea kotxentzako pistan paralelo bezala, dijo lehenengo bidezko, bale? Eta lehenengo tramon dau, zuaitz hartan, gero atako gea garbiunea, bale? Oso okorrezpana, oso diburtek die, hemen dipasatzen naizela. Vale, orduan ba, bueno, tipitapa. Ea mangarri edan pauso bat hartu eta listo, vale? Venga, ba. Puntu enten txenen atozela, konfunditu daitekeen bide bat, horti pixat aurrera jun leikele mateo. Markauta du, vale? Bide horri jarretxu, vale? Mena askat ikustez behin da ganaduntako, eateko. Hortik ez segi, mendik segi, vale? Venga, aurrera. Bueno, hemen txegoat, ja oantxe atagea zuaitzartetik, vale? Eta behi dauzazue, atango ze ikuspegi daun, puntu ontatik. Kamara honek iruditzen zat ez daukela beharra imeteko kalitate gaudana apreziatzeko, baina zoragarri da leko. Ikusgarria da. Ikusgarria. Kontu zaituzte, hemen atango gainok 1000 metro eskaiz darela, behatzireun da irurogei, bera izkorritan, 1000 lareuno, zaizema da 1000 lareuno, bosteuno, buen diga. Handuigo nola ikusten dien. Ben, oindala aste batzuk, lehenengo belartzari ue ikusten dana, atxurri. Atxurri egin ginen bideoa, ota motzetik gora izendauta daun bideo ue da. Gainez gain belartzari netortzen gea, dorrontxo gaine. Dorroso gaine. Geo behera gesten gea, behera esago, lizarra beda. Hango azkeneko txontxorra pinuri edauna. Modi badaukean, lizarrabe. Eta gero urrungo aldapa hoi dana gora dana, haitxu. Haitxu aldapea, hoize pendiente dago etetia.
buelta egin honen ebia izan da, bueno, hor kriston aldapea dauta. Vale, haitxu, izozko, eta atzeko gue, aretza edo balankaleko izango da. Zuilo, muñain, hemen saltxe mendita gehatuko die, igartza di horik, hau intxuzburu, eta hemen bernogo lepoa. Hemen esan deu, bernogo lepoa. Urrungo txentxorra, argantxabale eta txikioi. Urrungo ondie, argonitz. Vale? Hau, argonitz hoi. Argantxabaleta, argonitz, beitzeta, eta atzeko altu gue, irumueta. Vale? Ixi dezu, irumueta. Hemen haien gainen gehatzen nien txentxorrak, aurreko bideo batene, dauzkeu, hau gaineko hoxe, arronda ikusten den kameran, muño, hau, lehenengo hoxe muño, eta hau, erroi, erroiko txentxorra, eta muño, vale? Eta hortik behera inezkeo, ergone atatzen zeate, ergone gauzoa, sarrotek eta da nauzo horta, vale? Ikusten dezu, muski hor dau, muskiko antenea, garbi nola ikusten denan, big ikusten nire gaina. Oain gutxi urten hasieran jarri zuen berria. Muñotako etxea. Vale? Dotore ikusten hemen, ergoneko mendik eta. Eta lizar ustialde guztia, irumua eta tiasita eta. Beitzeta, argoniz, argantxabaleta, intxuzpu, igartza, muñain, zuilo, aretza, izozko, haitxu, lizarrabe, dorroso gaine, atxurbi, lauztiarreka, hor, hauzko hartan barrua, zoragarri, leku zoragarri da, ze leku politetan izia. Bueno, gaur ez geha, honi behida bagarri gehatuko, así que aurrera zeituko du, bale, ikusten duzu, ja, zoiztartetatia eta geha, egualdi emate hobetzea idala, hortik aurrera zeituko du, bai, venga ba. Eta hauxe haztu zat, ni argone gauzokoa naizela, uiztu hauxe dago, gainen mendin. Amunda, amundako gaine da hauxe, hortxe dauken. Horkoi, amunda. Pinurie gainen dauken hauxe, hauxe da amunda. Ega ba, hala. Hoi gero horrengo eta zaitingo dugu da. Atango lasaitasuna. Hemen, oinez zuaztetela, ez hasi mozten da zar, bale? Beti bidezu urroni jarraitu, bale? Zati beak atako zaitu gora. Eta bestela hemen, galdur etzete ingo, baina honi jarraitu, bai? Mira, hola guendi bizta handi ikusten dira.
venga ba. Bideo nixe jarretu, bai? Bueno, hortxe gatoz, bidexur hortan, hemen ese batzuk bezala ititu, bala? Ez ardura hemen hola ese batzuk egiten baitu, zati ibilbidea hola da, bale? Orduan, ez preocupa, zuek egin da daun bidexurrei jarraitu, eta arazoite, bale? Gaina, marjauta dau txurieta gorria, bai? Así que, ikuste zuen behize eskubi hartzen dut, eta behize aurrea bat, bai? Orduan, venga, aurrea. Bueno, hemengoaz biden ikusten duzu, arrasto darela txurieta gorria. Vale, hortixe gatoz. Mengu guen ingo deuna pixenaga da, ezkerreaka. Men kurba egin omendik, orduan, bidezka hau jarraituz, batzutan ez da oso komodoz, eta arkaitzek enbutu bat ezela itio, eta, bueno, igual, hankapauso bakarra kaitzeko leku eta hola da, baina, bueno, arazo hondik ez da zeitzeko, bai? Bidezka hau jarraituko du, eta hor, esan da zela pixkat, men kurba ezkerrea ingo du, bale? Ezkerrea eta gora egiten jarraituko du. Torti goratako gara, agautzea. Eta jakutsiko zuen, zati ez daun ingo zazue, besta bideo baten ikusta baldin bauko zuen. Txontxorroi egin da gare, Lizarrustetik Lareoa, Lareotik Sastarria eta Sastarritik agautza. Gaur ingo du bestaldetik, bale? Osea, gaur egiten egia bestaldetik agautza iristen, bale? Orduan, zuentzak gore alternatiba edo bigarren aukera bat agautz da inguru eta iotzeko. Hala ba. Boixe, esan da bezala, bideo entatixe. Hala. Bueno, hemen bagatoz biden, tarteka hola pagari o pago batzutan sartuz dola. Esan hor beran etorri garen, hartarin gatozela, Artea da honen danen, lehen hori esan dena bat honen alde hontan. Euteralden, atango euteralden, leku askotan, artea dau. Hemen nunbait, ez da gize puntutan, putzu natural badau, ido, osilintze azuloa dau, urena. Ez nik, eta aurregon baten komentatu zian. Gezurre dirudi, hola malkar baten, ure doten da, osea, osin bato. Ez da, hor goran da, hemen beheran, igual hor beheran izango da. Hainbeste berde daun hortan. Eta, hola, malkarren da, gezurre dirudi baino, bai. Osina hau. Bueno, beti bezala, bidei jarretxiko du, bai. Eta, venga, aurkila, agauzko gainaldea eta inguratzen egia, bai. Aurkila ikusiko deu, Lareoko pantano alde ematen don ikuspegik eta hartuko ditu, bai. Venga, hala. Bueno, hemen txegoak du, horre Irungo menditaldeko batzukin topo inez, eta, bueno, parte pixatu zen egin naiz. Esan, desbidera ugean alde honta, bueno, bide nagusie jarraitzen egiala, bale? Hor besta bidezi hor bat badao, baina horrek leitzadiko tontorrea ematen gaitu. Gugin behar deuna da, agautza jo nahi dugu, bale? Lehenengo eta behin nintzeta agautza, eta gero handi bueltan etorriko da. Orduan, bide nagusi hau hartuta jarraituko du, bai? Barte ubibixea tein do, da, bueno, eta, bueno, lokaz pixka da. Orduan, bueno, kontu pixka egin da ibili gara, baina, aparteko arazoi geho, ez da, bai? Orduan, bueno, kontu zibilidad. Kamara ibeidan nabalin manabil, Mira, hemen bada zarbait. Gizarra nago. Saroia. Ustezue. Mira, hau da Saroia. Saroia bakizu zardan, okorrazpana baintzat, Gauen da animalik babesea sartzeko leku bat izeten zen. Ikusten duzue, hemen sartzen madea pitxin bat, barrua. Ikusiko zue. Buelta guztin. Hor pareta daukela. Ikusten duzue? Saroia dau. Saroia deitzen zaio
eraikin mota honi, nahiko simple die, baina, bueno, boixe, ganadue gauen ez galtzeko eta ez galtzeko modu bat zan. Bai? Hone ekarri, atea itxi, hartzai etxakurregin opentsatzet barrun nengo zala, edo ez da ipa igual txabolatxo baten horre beste eskin baten edo. Saroia, bale? Venga. Guk, hemen jarretxuko dugu horreagora. Ba, hoixe, esan da bezala, saroia. Ikusten duzu, bide, hemen egar, hobetu ikusten hemen, bide. Mendik, atea bano argazki, hobeto. Saroia. Hone jaunez, jodera, ze putu da, hemen. Parte indo eta, gainea, arrestaleko, eta ni zapatiak, bueno, zapatiak. Trekineko zer dira, baina. Bai, guzi? Saroia. Kasuz, hoi bideon ez da jartik. Ben, ganadu egordetzeko, egitura simple bat, baina, bueno, funtzionatzen zuna, bai? Hala, menixe jarratxiko da. Bueno, bai ikusten duzu, bai? Saroi honetxek nola ematen nion buelta. Pentxe, tak? Hoxe, ganadu ebo besteko, bai? Bale, baguk mendixe gaurre egingo du, bai? Gogorau, agaotzea jaune egendula, orduan, men txontxorron azpitik zeituko dugu aurra, eta momentu baten, tak, gora egingo du, bai? Hemen gainen da leitzabi eta besta batzu dara. Horreak ego bueltakon gainez gain etorriko. Eta erakutsiko izkizuetanak, bala? Eta gero sortzea balin bago, beha sorprezatxoat topatzen neuno. Ez da ezautzen, baina mokot gogoata. Eta hemen... Bueno, bat edo beste... Hemen ikusten duzu, edo bat edo beste, bueno... Lokatzarik... Gainetiz pasatzeko indago bide... Bigarren bide batzuk eta hirugarren batzuk direla, orduan, baina, bueno, danak zentu beren bukatzen du, batetik juno, bestetik juno. Asko jota kapastak, harrapago itxuzu gehiago, gutxiko, bai, hoi garrantzitsu, kapasta asuntoa, kapasta da, bueno, guk kapasta esaten du. Etxarrin da zakanan kaparra, garrapata, garderaz, entitzen bat. Urrun garon da, belarren da, animali danlekun, kontu zibili, kontu zibili. Gero behintzat etxea jundakon, biluztu eta beita gorputze, berdauko zen. Eta batzuk esaten du, ona dala urekin, oliokin, edo baselina jarri eta gainen, horrek etetu lehitxo, eta atatzen egiten duela ure. Ez omen dauna. Zatitxo itxomendi itxo bezala, eta horrek itxomendie botaka bezala itea. Eta behaien barruko likido guztik isuritzu omen ditxo barrun, orduan ez omen da hoi hobena. Hobena da, zea, horreten die honeko utilaje txiketu bezala, nola diegurren hiltze gatatzeko patakabra o esaten zaiona, batzuk die veterinarioetan da saltzetue, holako txiki batzuk, laupesta bale ditue. Baina die, inbartzaio, bikako bezala hola, sartu azpitik, kapasta tamaino batentzako edo bestentzako, hiru desberdin etortzen die, sartu azpitik eta bueltak ematen jun horri eta txak goratatzen die. Eta hoi da, modu igoena. Bueno, eta ni hemen enrollatzen da beida. Ze bista. Ikusgarri, Ez, kokatzen zeate? Lareok urtegi. Putxerriko gaine. Jaileko. Sastarri. Akaitz txiki, akaitz izango haue. Angoa zerlo eta inguruek, beriain. Txaigorri. Irumu bata. Ikusi izue, urbasa gainen,
Beriainain, ze bistak. Ze bistak. Bale, sastarri hor gau, eta agautze mentxe gaine, bale? Orduan, gu besta bideo baten dago egin da, hortxe, Lareo tio, Lareo Neolizar ustetik etorri ginen, eta Lareotik ginen zeharrik zehar, hemen inguru enten txedau sastarriko, oida sastarriko gaine, eta nire sastarriko kobea. Orduan, nire bideo baten dago ez, Lareoko igoera eta jartzen duen, hoi danan nola iten den. Sastarriko kobea zautu genuen, eta ego sastarria igo ginen, eta honea, agauzko gaina etorri ginen, bale? Ba, gaur inardo berdina agauzko gaina, baina esatizuet, urkilatik bueltan gatoz, bale? Orduan, ba, bueno, ikusten dezue, ze bisita garen hemen, ikusgarri, zoragarri garen hemen, agauzko hontan, buah! Ikusgarria da, zoragarria da. Ai, penatan ematen hemen diguitza. Baina, bueno, hortu isakarretiko da, bale? Hemen eukutzu zuen, nahi zuen hain bete ikusteko. Eta noski esan da bezala, beti bezala, wikilogeko traka uste izuet, bale? Etorri nahi donak eta bideo egin bagarri fiatzen zena, ba wikilogeko aplikazio irikitzen do, jaisten do, eta errex jarraituko ikusi izue, bidek berez ez dauela zailtasun berezik. Lokatza balima dau, ba, oinetako egokik ekarri eta besteik ez. Baina, ez zoragarri, eta naten alarko gainik danak. Erreniaga, igaratza zaren zaionan, eta gainei alarko ez ditu zauten gan bota uarra inda, horik ez dazkitzatzen, hori teniente dazket. Men, ordenatzen enerio eta ikusgarri, bale? Venga, hemen uste izo pixka-pixkat, ne isililik gatuko naiz. Bideo hortatik jarraituko du. Beriain. Urbasa. Horrekin batea. Aleko eta Putxarri. Eta hemen Lareo. Hemen Sastarri, Latzen, Aralar. Zoragarri. Jode, pelma bat naizela esango diazue baino. Ze politia, Unea bizin behin etorri berra dau, Bueno, hemen jartzen dizuet, bidexur bat baino gehiago dare, hemen gogoragotik, beragotik, baino hemen natorrena da, hor, atzeixago bideon ez dakit ondo antzematen, baino txuri eta gorri postek dare, markauta, bideo hortetik segatoz, bale? Bagarri poste batzuk eta botata darela. Hoi zein egiten do? Ganaduk. Ganaduk azkure eta leukitzen do moskitokin eta baltxokin da azkure aitea juten da, eta bere pixugin, bota egiten do. Mira horre bestat botata. Eta orduan behin baino gehiotan ikusiko zen duke, seguraski alambre ezikin bilduta, poste horik. Zertako ez ganaduk ez botatzeko. Zati hor, pintxa egiten die eta min ematen dio eta ez di gurtzitzen. Orduan boixe, hemen dixe bideoi, uesera agazko gaine, hau tzaldea jungo gau. Beat, hemen daun sarrune hau da, lepoa, agauzko lepoa, Venga.
Montxe garbi ikusten alareo, hemen txiki emateo. Baina berta jundakon handi ikustea. Hori ja Goierri aldea. No asmauko hemendik esatea zein nan zein. Hora! Bueno, ni lepo hortatik hautza juten hasi naiz, baina, bueno, berez hemen dixe, ingo du, bale? Bidea pixat ondo desberdin dute eukitzeko juteko bidea eta etortzeko bidea. Hemen dixe ingo du. Nondik ingo? Hortik etxe. Ordu ma, hemen ikusten ez da? Hemen dixe gatoz. Leku zoragarri, eske zoragarri dira. Eta altxoa eta ikagoen aletxe. Zoi gaur ez daula bera hundik, baina kerkilotxa, Venga, jarretxingo dugu. Nundira no ikusteko wikilokeko traka daukezue, bale? Edo bestela zuzen egun egote beste txontxorrea. Oia zuena, libre bai, venga. Azaldea paken utzi, Txindokian, txontxorra. Hortxea gautz. Bueno, handi gatoz, han bueltan gatoz, hor agauzko lepo utzi dau, hemen txetorri gea, hor zaztarri, agautzeko baina, eta? Hemen, agautzeko gaine, hemen muño handi bezala jartzen da, behatzireun diru eta mairu metro. Eta behi da, zer da hemen, atango domon buelta guztie, ikusten duzu? Hauxe da dana, agauzko domoa, atango domoa barkau, hauxe da dana, atango domoa. Ez da egitura geologiko ikusten ez du, volkan bat izen balitz bezala, edo hemen ikusten ez du, sakanunea bezala. Atango azaleran lautatik bat omen da. Lautatik bat hau omen da. Aizkoat eta gainori gori didanak, gentil baratza. Ez ditut hau egoz ondo ezautzen, Horre baserrik, kanteratik gora jotako baserrik. Horretzen lazka hobea saenan ormaz zumarraldea eta izango diak pentsatzen dut. Eta hemen gaineko tontorrok ea zein nien ikusten dituan. Araz. Hauxe, hala, Jesus,
Hau parego hau leitzadi. Hauxe. Hoi aitzeta. Aizkaizto. Eta beste ama da honen. Malkorra, horberan. Vale? Hau leitza dibintzat lehenengo, vale? Hemen dihun da horti, asmatzen dean bideo txontxorrori goite mai. Hoxe inei eta. Vale? Eta hemen, bueno, erremedio eta hemen behar duen, erremedioko ure eta lehena bazan hemen, onoko, jendea beratxe eta etozten zan hemen gure atea eta 15 pasatzea eta garbitzea gorputze eta txindokiko gaine, alar, mentxe sastarriko kobe hortxe dau, lareoko urtegi, Aleko, eta anatzen altua, Puitiarri, Beriain, Handia, eta Urbasa, eta hemen Aratz, eta Aizkorri, eta anatzeko guaia zilu kontrolatzen, eta idatzi nahi dezuenok, idatzi. Venga, homoko bat itxeko aprobetxatu bat, pixka beraxea hojetxe, zeti, aize jotzen hemen da, izardituta. Venga, guantxe zeituko dugu. Bueno, lehena komenta dizuten bezala, hemen agaotzeko gaine etortzeko, besta bideo baten etorrita gare hortio, bale? Lareoa, hor Lizarrustiti etortzen dela, eta hemen mendizkia zeharrontan zehar etortzen den pistan, Sastarriko kobea bisitatu gendun, gero Sastarriko gaine ata ginen, eta ego gainez gain, honeaino etorri ginen, bale? Gaur eindeuna, leku berdin etorri gara, baina eindeu, honi, domo honi, hemen di buelta eman dio, eta bestalden urkilaga da, bale? Orduan hor zehar etorri gara. Ikusten dezuenez, eske, neta aspertzen esaten. Ze ikuspegi zoragarri daren, Hemen txindoki ikusten da, besta ikuspegi badauke, Normalen, besta beti pikoa bezala da, baina, bueno, hemen ikuspegi hau dauke, Gio hemen kanbo eta uarrain dauk ez zautzez dituan alarko zentxorrorik. Han bai, Puitiarri, Aleko, autarteko izta izein dan. Mau mendi otako bada, zakit, hau xetxin txiki hau edo, Txaigorri, Irumu bata, Intxuzpu, hor, eta Argonitz, Behitzetak, hor dare hori denak, eta atzen, ikusten duzu, Handian, Tor Urbasa. Handia eta Urbasan tartea dau, antxe. Lizarragako San Adrian ermitak egiten du. Koskak ikusten dien txontxorra idana Handia da. Eta lixo dauna, esan dezaune, lima eta dauna bezala, Urbasa da bidena. Bale, bakuk guainengo deuna da, hau paten utzi, eta hemen izaiako beha gainezkain, leitzadiko gainorta, txontxorrozta hau, aliatzen gara, bale? Ea, asmatzen den, zati hor, arbola hartzen da, bidei pasatzeko iba daun, asmatzen den bintzet, horti jute, bale? Hene, izton bizta dara buelta hontan danen, maten zon, egualdie, hobea, omartzola baino, kostatzen, nahi zaio altxatzea, ebik etzola imar baino, bihar gaina, txarria danazen egun handi da, eta zaiuko meni, ebik etia, San Adrian espatzea, eta putra hemen. Hemen korronte gora ingo do, eta horko aize bolara aprobetxau, esfuerzo egin etat, hemen bestat. Eta ikusik hor, baino, hostxe dago bestat. Leku eharrak, hemen dauzkeunak, etxe ondon, Eta gauz kalo noa juten gean, ez da leku atzu mila. Eta daukeuna behaztasun hau, zeba apreziatzen. Atxurri, Dorronzo gaine, Aitxu, Izozko, Balankaleku aretza, danagor, Aratz, anatzen, Aratz ez den,
aratze, igo bedauet, egunen baten igo beharko dut. Egunen baten. Egiten nean. Vale, guain gainiz den horre etxe jongo bai? Ega. Bueno, zueko katzaldea, bale? Agautz, kotxontxorra handau. Gu honealdea gatoz, lehena bigogea, hau da lepoa, agauzko lepoa edo kollado esaten dana, lehena horre eskubitik igogea hautza. Eta guain hemen, barranko honen aldamenetik bat, bale? Betire horko txontxorra igo nahi deulako, bale? Beti bezala traka, deskribapene jarriko bat, bale? Edo bestela, nire wikilogeko kontu eda ergoneko apala baitare, izen berdin egin dago, orduan. Bilatu nahi bat, bilatu, eta bueno, hor, ibilbiden bat beste gehiago duket. Ibilbide guztien bideo ez ditutein. Orduan, igual besta personatzuk ikun naizelako, eta, bueno, egoa, ez duelako nahi, eroso ez dielako egoten kamaran aurren, o dana dalako. Orduan, boix. Bai, venga, hemen dixea jungoa, venga. Vale, aurrea. Azte, zuloa daun hemen, ez da? Usten ez da? Pago nundi eta bien. Azte, zuloa hemen erdi. Gure egin dago sliman bat bola izango, hor. Leizen bateo. Orduan, nuen ondotio pasauko dut, eta ametxe, bidezkia atxoat, egin da daulan zematea. Orduan, hemen txegoat gora. Hemen bidea ez da bain garbi. Orduan, igual, inbarko zuena da traka jaitxi. Ostio, junbarko gara bidea igobena bilatuz. Bueno, boix, esan dako, vale. Wikilogeko traka, ostela, bueno. Txontxerro horta jungun, da listo. Vale. Mendixe, bai? Hendi gatoz, taka. Mendixe. Hemen ikusi behar. Nik aztu den bideo honek. Noa bialtzen naun. Hemen mateo. Eta eskubia egiten naun. Bai, hemen dixe txartxe ontatik gora. Mentxe gora. Bai, bide xurreo bada, bale? Gusten duzu? Bai. Mentxe, hauen testigu. Venga, etxe joko gara. Bueno, hortxe, gora gartuko dugu, bale? Gustezu? Bide xurre edo? Egin da hola. Ez da ikera garria, baina, bueno. Hemen jendea o ganadu edo ibiltzen da bintzen. Ganadu notxa do. Así que, bueno, asko molesta hori pasatuko gandotek. Eta aparteko zailtasunik unea jatzeko. Habe horra hor. Mentxe, menik aurrea. Bai? Hau, aguantatzi badauketen grabatzen. Grabatzen egin. Bai, bide ziorra bada homen. Bide xurre. Ia batxe.
hemen bidexu horren, gora guat. Txontxorra egin behar dugu, orduan ba. Aldik eta a ver, mendik ez da. Ez molesta, ¿eh? Hoxe da, txontxorra. Hoxe da, txontxorra. Ai, bai. Hoxe da. Leitzadiko gaine, hoxe da, bai. Ea, zer daukeu? Ikus, pegi. Tontorra hemen txaiatzen egia, hemen txaiatzen tontorra. Epa. Ara, gainagoa tontorrea. Hemen beharra. Gustatu, ze biztak txindoki talarrekin da. Hala, hauxe markatukoet, eta segingo da, ikusiko etortik aurrea juten aizen, edo no etxendan, bai. Ega ba, horti behize, horrea. Leizadiko txontxorra, hauxe da. Ez dago ezer berezi, baina markauta esan nahi dut, baina agautzen ondoan, txindoki talar biztan diela, aizkoat eta paren diela, domon. Domoi behi da. Behorrak hemen diela. Hala. Bueno, leizadi hortxe utzi deula, hemen aldezuen leku igarbineti pasau. Mentxe jarretxiko deu. Ba, aldan eta leku hobeneti pasauz, bale? Hola, harriok nahiko inkomodok die pasatzeko baino, baina kontu ondin pasau, odanak, bale? Zetio boixe mini hartzeko xamurre dau, bale? Hortaz kontu zibili. Hemen gora, mestatzen jor txikia dago. Ikusten duzu hau dana dala, holaxe. Gora bera. Tontorroz zaino, juteko baina nahiko zaile dago. Aurrean zaituko dugu, bale, ez zati? Gure gaurko helburu nagusie ez da hoi. Hemengo dugu, pixat aurrea ingo da. Zendio aurrea ingo da. Bale. Ega, batzen ba aurra, txontxor, bizkarren, aurreak egongo da, bai? Bueno, hortxe, bagatoz hor gainetik, pixa bat ikusten da, arrastok badarela jende ebilitakoa, bai? Orduan, ba, bueno, hor pasadizo txiki batzuk eta badare, orduan, aldala, bai, hemen adibidez, pasau horreten lekutik, adar bada beroita, así que ba, komere egingo itxut, baina bueno, pasako nez, lasai. Ikusi, ba, bueno, mentxe pago adar bat dago hauzita, pago morra, zago nuke, baina bueno, zen sabidea bat dago. Eta hemen dixia bat, vale, orduan, ba, bueno, eta bueno, pixka eta aurra xago zaituko dugu, ibilbide hontan, eta ikusiko zuen zeatik, bale? Zeatik ikusiko zuen. Ega.
Zeitingo du. Beti jun behar dugu tontorran alde ontatik. Urkila galdetik, zeti hor. Ez dela eroiko ondia dau. Eta pixkat untz bidea da, baina bueno, ikusiko duzu, zea kutsi nahi zuten. Ikusiko ze. Hemen azpiti pasako naiz. Eta hortik bidea da. Bueno, bide erresa bat hartuko ez, eta hortik arkaitzetik inkomodo da pixat orduan. Indixia jungunez, bale? Hemen, zuek kokatze aldea esan dezaun, oain, paralelo batzala, goizen lehenengo orduan, honeak aindegun, gorak aindegun biden, gainetik paralelo bat. Bale? Mendik seitzen mazue, ba, gainez gain jundeik ezue, ba, beste hainbat tokita. Vale, urrungo tontorreta eta baina bueno, hoi ez da nik egin nahi dean bidea. Nik beste gauza bat bilatu nahi dut. Eta horregatio hemen behar hartuko edia. Hemen berak hartuko ez, bale? Zuego hain orientatzeko, zati ez dago hemen arrastoik eta bat eta beste. Inbarko zue wikilogeko trakabileto. Beida inaiz zein izango lan bidei garrazena horrea juteko, unaieten lekoa juteko. Esplikatu guztiot, zehar tio. Ba hemen dare koba pareat dau. Koba pare bat dau. Eta horrea jetxine, bakarrik ez dakiala zein dan horrea juteko bideo bena. Badakit hortik ataragon behera jarraitzen bat, jungo naizela, ateako naizela, goizen goraka indeun pista bide xiurrorta. Baina hemen goitio, ea nola egiten dean, goiti berako bazulo itatatzeko. Ba, ingotena da, zuzenen goiti berain, eta kitxo. Eta berremen zebilatzen, bale? Grabatzen zaituko dut, zeo zer bilatzen dean, bale? Venga. Bueno, hemen goiti bera gatozela horti gatoz. Nik usten dugu onoko harrikin eindako egituratxoa bezala, besta saroi tipoa bezala, bale? Usten dugu hemen txikigoa dala, hemen bueltan bezala dau. Baina hor besta hor bordatxoa dau, erdieroien da. Baina, hemen zerbait jarraroa dau. Ez? Hemen eta hau da erakutsi nahi nizuena, nik ez nuen ezagutzen. Bida zer da honor. Kobazulo bat. Eta hemen, behan di beste 10 metroa, besta kobazulo bat. Leitzadiko kobazulok, bata eta bie. Ez dakit alkar lotuta daren, baina bueno. Ikustezu? Argitxo bat ekarriet, oso ondi, baina. Ikustezu? Ez dakit ardien egitura horiek. Mejillo Iago. Ikusten ez da? Hemen ikusten da pareta bat bezala inda egon balitz bezala, edo. Hemen gara baten animali gorde ingo zituen. Ekaitze zanen, no? Ikusten ez, babesen bezala. Hemen pareta egon bat, barruago ez juteko. Gana du, Segurazki horreatik zala. Barruago ez pasatzea tio,
Eta fresko dau, Atxa ikusitxe. Gusten ez, Jarraitu itxen da bidea. Kobak. Bakarri nau eta, bueno, zerbait gertauzkio. Ez da leku hobena bakarrik etortzeko. Ez hartuko baino bida. Nere wikilogeko kontun traka utzi dizuet. Eta ja, kokapena badaukezue. Hala? Koba bat. Eta, eski ondon bestea da. Leizadi bat eta leizadi bi, ikusten duzu, Bertantxe, hor sarrera bat, hemen bestat, hemen sobra jende gutxi biltzea eta garritu beda o zikine da. Baina, mira, hemen, ez da sarrera, igarran sarrera. Argi egiten. Epa, etxe. Frontal kastarra da, hostia. Bene pareta hau, baina du, hortik aurrez juteko da, alambretan. Ikusten ezan, han argietan hau, han beste irtera badau gare, han numaite. Ikusten ez argi ikusitzen dela. Edo, basaja hon dauzue inan. Segurazki irtera badau, ikusi? Argia nola ikusten du? Esan da, bakarri nau eta maz pare zerro egaztautare. Eta nahi jun baino. Mira. Hala. Badakizu, Oain, hemen di aurrea. Nundauke zuen. Beste koba pareat. Bisitatu nahi baituzue. Oain hemen di behera jetxiko naiz. Eta ikusiko deu. Hasierako goizeko oinezko bidea no ateatzen da. Orduan, urrengo baten nahi bazue. Buelta hau da nahi partez. Bide hortan zatoztenen, ni bide gurutza markatzen detenen, torredik ez zuen zuzenen. Zeti wikilogeko traka daukien bat, ez daukezula buelta guztioan barrik. Eozein puntutan sartzen baza galdetzen du. ¿Quieres hacerlo en el contrasentido o lo que sea? Hola gauzarro galdetzen eta, sí, eta tak. Markatzen zuten daizu, bale? Orduan esan da bezala. Hemen bat, zorbesta, bale? Eta bain, hortik behera jetxiko behu. Behan dutzen nahi zaiu pizat. Venga ba. Bueno, esan da bezala, saroi hortantxe, pare endare, leitzadiko kobak, bale? Eta guain ingo deuna da, guk hemen beheran daukagu goizen ibili deun bide xurra. Orduan, bilatuko deu, esan dezaun, berta ailatzeko bide xamurrena. Hemen bide xurrek emateo badarela, segurazki ganadu behin dago izango diz, baina tira. Baten bat aprobetxauz, jetxiko gea beko bideskaino. Eta horrekin ja kotxeaino atako gea. Vale? Egin daike baitare gainez gain txontxor guztik pasau eta gero behera jetxi bukaeratik. Baina bueno, hoi asko luzatzen da bideoi, beste ordu tardia da gutxinez. Orduan, gaur behan dutzen nahizat eta boixe, hemen saiatuko naiz, alik eta bide erosona bilatzen jendentzako. Eta wikiloken txartauta utzikoet. Bai, baina zeharka edo aldapa hundik ez daun leku batetik jetxiz edo. Bai. Saiatuko naiz. Beti ez da erraxia izaten baino. Bueno. Alik eta jendei erosona ingo zaion bidea inezea matea. Orduan, esaten dizuet beste egun baten, kontrako norantzan, egin daik ezue, wikilogeko traka, inongo arazoita. Hemen goizen bezala, bizta zoragarrik ikusi. Eta haber lortzen duten, bai, bide txukun bat bilatzea. Venga ba.
Hemen bidezka bat bada, baina ez dakit honek noa ematen non. Ea bidea hartzen non. Baina, ditzentzak, gogora bateako dala. A ber, jarriko izuet. Argitzen dian. Hemen ematen donez bada bidezka bat. Honi jarraituz, atako gehala goizeko bidea. Ba, bueno. Minik hartu behi biltzeko bidezka bat jarraitu ezki holakotan, hobe, Ez dela, kanpo atrabeso hola, ba, bueno, jetxin deik ez, baina, bueno, betire hobe da, eindako bidezkatxo batekin, eindako bidezkati jarraitzea, bai? Ba, bueno, jaz, txapalda da, eta, bueno, ina hartzeko eta aukera gutxiko, bai, ez ba. Hola, bera eta eskubialdea bat. Beste eginen palmateko. Lozten da. Beste. Ega. Bueno, bazirutik bide hau ezkerrera sartzen dala bize, orduan. Bide hau saituz ez beste gainagatuko. Nengo diona da, hemen txak, zuaitu pasautakon, hor gatizela, zuaitu pasautakon, den behar hartu. Baita ere, ba, bueno, nahiko miliona dobla. Eta hemen dixe 100 metrota zeok, goizeko bidezko. Apa, etxe. Pixka makortuta ibilia, tio, tegezaz pasatzen. Hemen zigzag batzuk behinez jetxiko gaiztek. Eta arazoik etukeo. Vale. Venga, horre bereño bideaino jetxiko gaiztek, vale? Alde zuen lekuiko bena, hemen ikusten duzu, ganadu pasautako bidegera badadela. Vale? Eskubiagotik ezpada ezkerreagotik, jakin da hor daukezuela bidetxoa, ni grabauta utziko dizuet. Vale? Zein dan traken. Eta aukera dutena, o bena iruditu zaian. Bai? Venga, baina bestela, trakoka behin behar bat zuen, grabatuko izuet, ze puntutan atatzen nahi zen, hortik gora atatzeko noa inbar dezuen. Vale? Venga, ba. Bueno, batera nahi justu, lehena gora gain diaunen azkeneko eseko kurba honta, ba hemen dixe atera naiz. Atera nauk. Hemen dixe getxita. Hale? Orduan zuek erreferentzi bezala hartzeko, eta okarrezpan hau da, azkeneko bira egiten deuna eskubiaka, justu hortxe goran, han goran, dao kobak han goran dare, vale? Hantxe dare goran, orduan hemen azkeneko kurba egiten deun ontantxe, goran gutxi gora bera, vale? Alare, traken grabautu utzi dizuet, bai? Eta egin nahi bazue, bakizue. Bakarrik kobat eta sartzeko komeni izaten da bakarrik ez etostea. Ez inorreongo dalako ingo izuenik ezer, baizik eta lurazpiko gauzak die, eozer gauzak gertautare, bakarrik zarete, koberture egiz daukezue, kontuz, bale? Orduan esan da bezala hemen, eseotan pare bat ese dare okerrezpan hau, ese hontan azkeneko eskubi hartzen den eskubiko errebueltan, antxe goran, antxe dauko bazulo. Vale? Baina, esan da bezala, badaukezue traken grabauta puntue. Vale? Eta gu, goizen egin dugun bidea, desein egingo dugu. Pixkanaka, bai? Pixkanaka deseiken jungo. Orduan, bideo ja ikusi dezu egoitzen, hasi que askoz gehiago ez dizuet grabauko. Bai, grabauko deana da ingurunek. Ez nahiz aspertzen inguruneo grabatzen.
zoragarrik. Gaur orokorren egin deun ibilbideen iruditzen zat oso ikuspegi politek darela. Oso leku politek die. Disfrutatu inden dira. Oso guztua. Bakin nire etxe ondoko ingurune dielako guztuen zaiela baina. Hainbeste berde eta hainbeste oso politxe da. Oso politxe. Eta etxetik bertan, esan dizut, kotxe uzten dezue, hortxe, hemen 2 kilometro tardia dauket kotxe. Antxe beda, hemen ikusitzen da kotxean ondako den. Urkillaga basarrin, urkilla basarri daue, haren ondon dauket, utzita kotxe txuri guen. Zeike, mega ba, hemen ja, beheraino getxiko ba, bai? Segi bidei. Hemen sartzen geha behize, zuaiz tarten, goizen gora indeun tramo berdine da. Oain arte garbin etorri geha horre arte, hemen ja berriz, goitik behera gatoz, zuaiz tarten. Goizen baino igualdi obexagoa dao, pixat berotu egindo eta ezetasune kendu egindo piti bat, orduan bemateo gutxigo erristatzen dala. Baina, atzo ebi inda dao eta alare hoen dio, pitin bat erristakor dao. Hortaz, kontuz, arritarteotan kontu ondikin ibili, bai? Baina, bueno, hola, zailtasun berezik ez dauke, honek. Orduan, lasa ibili. Hemen jarraituko dugu, hoxe, beheraino bide gurutzen, behize grabatuko izuet. Ega. Bueno, hoxe, gaurko bideoare bukatzen bai. Ja, azkeneko tramongoaz goiti bera. Eta, hoxe, lasai. Guraldi freskoa dao. Bueno, fresko bai, bero hondik ez dao. Eta, buelta txiki xamarra da. Wikiloke jartzen dit, 7 eta erdi edola. Kotxea llegatzen izan 8 kilometro ingurukoa edola izango da. Orduan, lasai egiteko mukoa. Men hasieran aldapa pikin badao. Orduan, zuek ikusi ume txikikin egin nahi duzuen edo ez, edo... Hale, hoia, zuen esku utziko dut. Ai, moitu ikentzat, me cago en la leche. Pero bueno, cosas de la improvisación. Vale. Bai, eskartuko nizuela da, arpidetzea eta bideoi me gusta edo behatzaioi hola itea. Eta pakizu ez zati, nekatik ez, zati nik ez dauget hau diru jasotzeko indau da, ez dauget jarrita, ikuslten don bakoitzek, zentimoat euro edo, hoi ez dauget hola jarrita. Hortako, zarroa jain behar da. Ez dakit, monetizau hola. Ez dauget hola jarrita. Ez dut hola jartzen zetik, euskeraz da eta ez dau beharrain beteko puruik, aparte ez dauke kalidadeik hortako. Eta bestalde, hoi egiten balin badet, jendei publizidadea dola sartzo. Eta kaka bada, nik ez nahi hoi. Nine dena da, jendek ezautzea gauza, bazterrok. Gure bazter politok ezautzea. Eta bide batez, euskeraz da. Eta saren ez dau euskerazko eduki asko. Orduan zuek arpidetzen bazeat eta bideo bakoitza ematen badiozue, eukitzen me gusta edo botoi bat, behatz baten pak ematen badiozue, YouTubeko algoritmo geroztak zer matematikako horrek, jende gehiago sugeritzen dizkio edo eskaintzen dizkio. Orduan zuen laguntza horrekin, esan dezan, euskerazko eduki gehiago, jende gehioi eskaintzen dizkiola. Vale? Orduan, bueno, eskartuko nizuek hori ingo bazen duek, Zati, euskeraz laukatu geha, euskaldunek, eta gu gehi ezpadeu, kanpotiz dietorri barreitea. Orduan nik hartu noin dela
Oin dala urte bete hola, gehiago ez. Erabaki hau zetik kanala baneuken lehen hautik, nere bideok eta gaztetako... Gaztetako gauzak, ikusten badezu bideoa badare motiko kozkarra gineneko kotxe igoeratako bideo mate bada, eta... Baina, oin dala urte bete erabaki non, zerkatik ez naiz hasten. Inorrez dago gauzoi egiteitunak. Noni hasiko naiz. Euskerazko edukik. Euskeraz, mendiako edukik eta... Bai? YouTubeen ez dago, euskeraz hainbeste ez dago. Nik ez dut bilatu behintzat, orduan. Barpiletzen zatenen da batez behatza ematen diozuen enola plak me gusta edoi, gustatzen zait. Jende gehi hori eskaintzen dizkio YouTubek. Orduan danon artean egiten badeu lantxoi, eskartuko nizuek, ez da esatizuet, ez nekatik, Dano gatio, nik ez zer irazen honekin. Nik nire lana dauket, nire soldata bat dauket, eta hau ez dauket diru jasotzeko inda, orduan. Ez dut pelmara izen nahi ez. Bakoitzek badaki zer bete behar daukeun eta zeinien gure ardurak, gure baitan dare gauza hogeitea eta ez eitea, edo ustea, eitetik ustea, orduan. Zeina da kulpea euskeraz ez eitea o zitzeitea. Euskaldunena. Ez dugu egiten? Galtzen, uzten dugu. Dana euskeraz ikasu de bai, eta zenbatek ibiltzen du. Euskerazko edukik hartzen dituzu, erabiltzen dituzu. Kalen erabiltzen duzu. Nahi, kriston pene ematik. Euskaldunek, eta ean arten ardaz. Baina, zer da hemen zintxilika. Joder. Horagon ez dut ikusi. Gure baitan da. Orduan, zuek ikusi, behatzakin ematen diozuen me gusta edo ez. Nik nire aletxo hausi da. Holako bideo gein. Eduki txiki hauetxek, obexago, txartxago, batzuk zen dugu, kriston txapaituk, luzeituk, minutu bateko bideo gein barretuk asko jota. Ez. Hortako tiktoker bat, o youtuber bat, o bestelako Instagram erroitako matatatze askoik. Nerea ez dekoi. Nik euskera zeina ezkiat dauzak. Kusi, disfruta hau. Mendin ibili ezin donak aprezia dauzala. Ze ingurune dauzken. Politi askok zeuzke hau. Politi askok zeuzken hau. Hi emakumea entzun nahi dinat, nahi ikaiten. Noketan. Agar egiten dianan, mesede hori. Eskartuko ninan. No tira, hala. Gaurko txapa filosofialdie jarri dizuet eta... Venga, aurki ja, bera iristen gara. Venga. Eta gaurkoatik bideoa hemen txuzten dugu, bale? Beheran etorrela ja, ez da jende batzukin topatu naiz, eta ez dut euki bideoi behar dutzelako amaiera egin bateko. Orduan, hoxe, gaurko bidea gustoko litzazuke lakon. Gustoko litzaiake leizadikoko batan gehiago sakontzea o ikustea, baina, tira, bakarrik neon eta gustatzen ez dara kobazulotan da bakarrik jutea eta bakarrik ibiltzea inorbe. Ego zer gertautare kobazulon barruntzare eta orduan, zuek ikusteko guzten dut, bakoitzek bila uzala lekuoi, wikilokeko puntu eta badauzkezue. Gogorau, nire wikilokeko kontue izen berdin egin daula, ergoneko apala. Eta baita ere, deskribapenen wikilokeko esteka hor dagoeza. Orduan tira, esperokoet gaurko bideoari ikusi guztabu izena. Eta, venga, beste bat arte. Aio.